Bueno, eta Iraia, zergatikan utzi zenun? Guantxe puri-purian zauden sano indarrak inda zergatik aukeratu dezu urratza hau ematia? Bueno, a ber, nik uste beti esan duten zela, ez? Eta bizitza etapa dia, futbolari bezala azkenen urte asko damazkit, ez profesionalen, guztira 16 urte, baina realian 8 urte, eta, iristea momentuan non jakin berrezun ez, nun zauden, ze aportatuzun, da ze aportatzeko gaizean, nola ontzure gorputza ez, eta, bai mentalki eta bai fisikoki oantxe sentitzen un usteko, eta beste bide berri bat sortzeko aukera zala, momentua zala, eta hoxe horratikan. Eta horratikan. Eta hurren guai pixkaten atekirik eta usteko bidia bestiantzako, ze? Bai, oire, bai, azkenean importantea, ez? Datozen gaztiak nire oso gaztia naiz, baina, esan nahi, toendikan gazteuan... Zenbat urte askazu guantxe? Nik baino 27. 27. Bai. Eta pixkat hori esatu dela ia puri-puriko... urte zazoia. Aurreko medikuk esatezian, 25-30 urte bite arte, noida urteik honenak futbolen ibiltzeko errendimendu mailan, Eta esaten nion, baina 27 urte ere ona beste zozetan azteko ere bai. Karo, horratikan. Eta gila esan hain beste urte bilita geho, bai esan dezu beste urratz bat, baina igual ez dakit lesioak egon dia, edo igual segertatu zaizu, ze azke egongo dia detonante batzuk esatean bezala, ez da? Bai, noski, azkenen urte askotan... Bota horre azukria eta gero arrautza, bale? Lendabizi azukre bota. Bai. Lesiok bai, ondia bate hontzan potente guain dela gutxi, horkatila puskatu nula, eta horrek asko mantzian, denboan ni bakarrik eoteko, ez dakit, gauz asko reflexionatzeko oira. Eta, hortatik hasi izan ez, nola nahi nun ikusi nire bizitza eta etorkizuna, eta, lesioa rekuperatu nuen, oain ja martxa hartuta neon, baina, erabaki ja uste alde batean. Eta badakizu zerbait neskutan badakazu zerbait urrengo denboraldiako, edo entrenatzaile bezala, futbolikan atea nahi dezu? Oida, ez detatik izten, zen ni ez zai gustatzen ate ikiztea, baina bai dakatela argi bain pixkat desvinkulazio txiki bat beharretela futboletikan indar berritzeko eta psikologikoki presteoteko, azkenen deskantxu hoi, azkenen behar dala. Gorputza indartxuak azu, baina bain buruare bai indartxu jarri behar dezu, eta danakin aurre egiteko.